Ilarra, Malkuk, Irribarrek, Babesa, zer dinar zuzuk? Ba bai, masatzen zazpixan, urtan bile junzile enteraz batea batu ginean, zerren bigendun pentsateko. Argi unkan bakarra, garai barri honetan, etak, armak, lagadaben honetan, atxilok eta bakar bat, gesea ez gendule eta ez dauela onartzen. Beraz, urtzak erabakixe hartu teukan. Beranburu ez bala aurkeztuko komisalde gisa. Donostiko esperientzi zirunkan aurretik. Sei gaztin atxeloketan aurrin eraikitzako herri arrezi zen. Esperientzia eredu garri zen, baina ondarrura hueltan, je? Zalantzak mila, herri txiki bat, urtza, bakarra. Erabakixe hartu eta masatzen amarrin, ondarrun azkeguni osatzeko deixei gendun. Urtzai elkartasune eta babesa emonaz batea, konpromisuaz zubi arrezixe osatzeko deixe. Masatzen amarrin, goseko amabixetan hasi eta jakin bai, noaiako ginean, minutuz minuto indarra hartzen jun ginean. Alamedan pasatako minutu bakotxen, garaipen txiki bat bihurtuz. Bost egunetan, bizitxaku, kristona izan da. Errez, aztuko ez duen, esperientzisi. Eta eskerrak emon baino, eskazku behatzen. Eskerrik asko, lehenengoko minututik, Alameda bertaratu zineten, danoi. Eskerrik asko, antolakuntzan, lagundu dozuenoi. Jateku etxen, ekarten, zaintzetan parte hartu dozuen, danoi. Eskerrik asko, azkeguneko parte izan dizen, kasetari eta herri komunikabilitako kidiai, badizuai, itzai, infozazpi, naiz, argia. Eskerrik asko bebai, Inez, goze. Zutagarrekuai. Zen. DJ Bull. Esne Beltzaku. MP Bost. Andrabanda. Sumizian CD Blues. Fiakras. Igor Elortza, Estibaiez, Abarkaz, Gorka Laskano eta Miren Amurizai. Aiarte. Keu eta Mikel Etxaburuai. MC Onak. Julen Arzuagai. Txiki Aurkezliai. Donostiko Azkeguneko Kidiai. Amaia Etxaburu. Ruben eta Izea Bernedo eta Amai Itai. Azkapenakuai. Jon Gurrutxaga. Antxonei. Itziarren Semeak. Eskerrik asko Euskal Herriko txoko desberdinetatik Alameda etorritxako norbanakuai. Bereziki, ondarruko errexai, zuek bai, hau esan izango posible. Haupa, biba zuek, onenak zazere. Eskerrakin amaitzeko, eskerrik asko bebai, urtzan zenidiai, hau ulertu eta bertan egote harren. Zoizo nartanoi, zubia rezize, konponbideako bidin, garaipen bat gexaua izan data. Seguruena, aurrerantzin behar, herriarresi gexa etxi tokako azgu. Urrixin bertan, laro Euskal Herritxak epaituk izango deiz. Argira, estatu jarreri, betiku izaten jarraitzen da bela. Geupe, geure jarreri, zen jan, argidakau. Garai barri honetan, herrixak, herritxarrak izan biga protagonista. Erazu aiber, herri morun erantzunde, herri oso batek erantzunde. Hau xe da biri, irabazten guz, irabaziko, hau pa!